Aldeko tabernak antolatute amaikagarren odoloste txapelketa hau, Bermioko udalak eta Bilbao Bizkaia kutxak lagun dute. Eta beste bari, antzetik aurrera hasiko gara, eta lehenengo eta behin, 22 stand egon dira, eta stand onenarentzako sarize, Izartu Bajarentzat. Stand onenaren saria, Izartu Baja. Garaikurre aldeko kemondakoa, baina esan sarize, patxi, baino ze, Bilbao Bizkaia kutxako arduradunek egongo dauela, mesedez urreratu, Izartu Bajako ordezkarire bat hementxe dator, txapelda guzti. Eta Jonander Bilbao Albakolako ordezkaria zen. Campos produktu batzuk emongo dentzoz. Eta urtero estan dikaina ikintez baterako banaketea dikingo dentzagu. Eta hirugarren sarize, Carmen Zulueta zinegotziak emongo dauena, Mundiko Olazar Arategia. Carmen Zulueta, Eusko Alderdi Jeltzaleko zinegotziak, Olazar Arategiari, Mundiko Arategia Bizkalo bero bat, nortxe demoten, eta albakura produktua begoan, Jonander Bilbao emongo dentzoz, eta diplomena behar, nortxe Mundiko Olazar Arategia, sari hartu dauna garbetarra baina. Bigarren, sarize, Inigo Aurrekoetxea Arategia. Bigarren sarize, Inigo Aurrekoetxea Arategia. Eta saria, Amaia Elorza, Lurkintza saileko zinegotziak emongo dutzo, Garaikurra Josu Larreta Etxebarria, Josu Anteko. Eta Gatoz, biharrien egon dira. Hortxalo bero bat, bigarren sarize, Inigo Aurrekoetxea Arategia eta Josu Anteko. Garaikurra emoten, Amaia Elorza, Lurkintza saileko zinegotziak eta Jonander Bilbao, Albakora Jobatzea, Jerónimo Arategia. Jerónimo Arategia, txapeldun eratu da, amaikagarren odolazte txapelketa honetan, Garaikurra Josu Andeko, Idurre Bideuren alkateak emongo duzko txapela, amentala Kepa Lata, epamaiko arduradunak eta Jonander Bilbao, Albakorako kideatzen, sarize emongo duzko. Jerónimo Arategia, txapeldunak, amaikagarren odolazte txapelketa honetan. Hortze datoz, txapeldunak, Idurre Bideuren alkateak txapela emongo duzko, Patxi Bilbao Bizkaia kutxako ordezkaria, Josu Aldeko, Kepa Landa, Jonander Bilbao. Bueno. Hortxe, Josu Aldeko.
garaikurra emoten, eta amentala bai, quedan ez amentala etorkizunari begire, beste beranaldi batzupen, eta hortxe, txalo gero bat, txapeldunaren zat, 11. odolazte, txapelketa honetako eta Bilbao, Bizkaia, Zuta, eta eskerrik asko zeu egiten hemen egon eta Jeronimori esan etxadu, Jeronimo, unas palabras al respecto. ¿Qué supone para ti ganar la 11ª edición del concurso deportivo de Bermeo? Bueno, estoy encantado de ganar otro premio más aquí en Bermeo con la buenísima gente que hay, lo bien que se portan y lo buenos que son sabiendo comer morcilla, Euskancia, que entienden muchísimo de Euskancia, la gente de Bermeo. Estoy encantado con eso. Y bastante gente me ha preguntado cuál es el secreto, algo tiene que hacer, ¿qué le echas o qué le echas? El secreto es prepararla con mucho cariño, echarle buenos condimentos y no hay más secreto. Prepararla bien y mucho cariño y echarle los mejores condimentos, mejor puerro, cebolla, eso es lo principal. Eskerrik asko, Jerónimo. Muchas gracias. Esto de ahí, la Maica Barren, podemos decir que la ciudad, Jerónimo, Arrategui, eskerrik asko, hemen, zauzkiodako eta ordu boste txapelketa honetan, txapelketa da aurreratu zaiela. Datorren urterarte.